ikastolan, etxea, Donostia naiz entuzten gurako, aurten, Patxi Pirata, Sara izango da. Opa, Sara! Eta horregatik ere, gaur bezala hemen, datorren irailaren irua, igandea, kadre jira alaia egingo dugu bulebaretik aterata. Sara eta izan, etxean egin dugulako. Eta Sara eta izan bezala, pikasen zen, zua dago. Zua jaio berria, Olatz eta Patxi, Amatxo eta Itatxorekin. Eta astero, astero, eundaka, milaka kilometro egin behar dituzte. Eundaka aur, Euskal Herritarrak, haien gurasoak bizitatzeko. Haientzat, haien gurasoentzat, etxean egin dugulako denak, zube guztientzat, baita zaitut esango dizuegu, gurakigun bezala, kantari, alai, pozi! Aurrera! Hola, pelata! Bezala, hemen, gaian! Eldu gara, amabosgarren aldiz, Donostiako kaira. Aurten, ugarrien eskutik. Donostia amabosgarren urtez abordatzeko asmo sendoarekin etorri dira. Bidelagun ditugu Groseko jai batzordea eta auzo elkartea ere. Lau urte igaro dira auzotik eta auzarentzako sortu zirela uarroiak. Dagoeneko badira lau urte Groseko auzo elkartearen eta Zipotz eta Legamiren laguntzaz Gros abordatu eta hau auzo bizi, bihurri eta pirata bilakatzeko autua egin zutela. Hauek ez dute eren altxorra urra azpian, Grosenko asfalto azpian dute. Eta bazter guztiak indarrez eta humorez astintzeko gogoz datoz. Kaira gogor eusteko asmuz iritsi gara amabosgarren aste nagusi pirata honetara. Hala ere, aurtengo abentura ez da aurreko urteetakoa bezalako izan. Aurten bidaian matxi gabe egin behar izan dugu. Eta Sara eta Izar gabe igaro beharko ditugu datozen egunak ere. Aste nagusi piratak ezkila eta matxi behar ditu. Horregatik bihotzez eta hautzen aldarrikatzen dugu, Izarrekin Sara etxera! Hauetako enbatak helarazi diezazuela musu handi bana alkobendazera nio, Sara eta Izar, biba zuen! Festa, humorea eta laitasuna. Bederatzi egunez, bete ditzagun kaia, plazak eta auzoak alaitasunez eta aldarrikapenez. Gora Grosako auzo elkartea! Gora Ezkila, Zipotz eta Legami! Gora Izar eta Sara! Gora Piratak jai kaian! Piratak! Hemen daude? Hemen daude. Izar eta Sara, Matxi pertsonaia inoiz baino indartsuago errepresentatzeko gogoz. Gogoz. Hore bat dazu guretzako. Bai. Nere kasuan, duela 14 urtez dastatu ahal izan dituen Donostiako jaiak azken aldiz. Orduan, piraten mugimendua bere astapenetan zegoen oraindik, baina ja erakusten zuen bai bere baitan gordetzen zuen grina eta ilusioa. Ilusioa! Guk eginak eta guretzako izango ziren jaien aldeko oihua nabarmena zen orduan. Orduztik, bidean topaturiko oztopoak gutxi izan ez arren, guztion artean,
artean egindako lana txalogarria da benetan. La flamenka, kofradiak, ezkila eta matxi pertsonaiak. Guzti hori ezagutu gabe utzi nuen nik Donosti. Baina urten doan, matxi gertu gertutik ezagutzera nator. Sekulako horrez, noski baiet. Aurtengoan, matxi pertsonaia eta piraten mugimendua barruti bizitzeako aukera izango dugu. Eta fizikoki zuekin egon ez arren, ohorean ez biziko dugu. Hemendik, aukera honen gaitik, eskerrak emateaz gain, jai parekideen alde eta indarkeri sexistarik gabeko jaien alde egin nahi dugu. Matxismorik gabeko jendarte bat eraiki beharra dugu. Guk, beste milaka emakume bezalaxe, pairatzen dugun indarkeria, erasoak eta umilazoak behin betiko bukatu daitezen. Ez dugu etxiko bideotan, eta ozen oiukatuko dugu, horien aurka. Ez gara isilduko, jai askeak nahi ditugu, emakumeak askatasunez bizi behar ditugun jaiak. Horregaitik, Euskal Piratok, Donostiko jai hauetan ere, gure baloreetan sakontzaren deia egiten dizuegu. Euskal Herri sano, maitagarri eta errespetuan oinarrituriko herria eraiki dezagun. Maita gaitezen errespetuz. Hortaz gain, gu bezalaxe falta diren beste piratiei ere, gure besarkaderik goxuenak eta gaur txupinazoan bildutako guztiei musu eta irririk goxuenak. Ondo pasa jaietan! Musuak interneto zaioen baite, alkoholen mazetik! Musu! Musu! Piratek! Alak! Musu, oiek, izaren musuak ziren. Sara de Gaizpa, aizea dugu epeen eta bera, jaseko dugu hartzoia! Datozen 9 egunetan haiek ordezkatzeko konpromisoa hartzen dut. Ni izango naiz nira izpasararen eta iloba izarren ahots eta begiak. Gora matxi, izarrekin, sara etxera, eta nola ez, gora aste nagusi pirata.